Primeran C1. 38, 4. 5 zentzumen bakarrik ez. Nik badakit noiz bai eta noiz ez. Ez dut begiratu behar, baina nabaritu egiten dut. Batzuetan argi dago baietz, eta horrelakoetan ere ez diot neure buruari galdetzen nola dakidan hori. Eta beste batzuetan argi dago ezetz, orduan ere ziur nago. Pentsatuko duzue, litekena da baietz izatea eta zu ez konturatzea, baina ez. Nik badakit noiz den bai eta noiz den ez. Ez altzaiu zuei gertatzen. Ikusmena, ukimena, entzumena, dastamena eta usaimena, 1, 2, 3, 4, 5, hori da. Gizakion 5 zentzumenak dira. Hala esan digute beti behintzat, baina azken batean hori simplifikazio bat da. 5 zentzumen ditugu, seguro, nik esango nuke, 5 zentzumen baino gehiago ditugula. Zuk, entzule, zuk ere bai. 5 baino gehiago dituzu.